Euskal Herrian ugari dago, ta inor ez dabil tranquil, berdin da izan zuri zein beltza, neskato edota mutil. Ezerrek ere ez du sendatzen, ta gure barrutik dabil. Gure amamak honek hil zuen, eta ez zuen hil tranquil. Esaera zarrak azaltzen du, ta azaldu nahian nabil. Gizakia da pizti bakarra, ume jaio ta ume hil. Gizakia da pizti bakarra, ume jaio ta ume